Bueno, bideoetan laugarren eta bosgarren gaien azterketa ereduan agertzen diren definizio eremuak edo agertzen diren funtzioen definizio eremuak kalkulatuko ditu. Vale? Bueno, gogoratu definizio eremuak kalkulatzerakoan kontutan izan beharreko ezaugarriak dira, bat, funtzio batean zatiketa bat daukagunean, izendatzailean, ekizak egonda, ba, izendatzaile hori 0 egiten duten balioak, hau da, ekizaren balioren bateaz, izendatzaile hori 0 bada, balio hori ez dago definizio eremuaren barroa. Bai? Orduan, egin behar duguna da, kalkulatu noiz dan 0 izendatzailea. Tengo kasu honetan, 3x gehi bi, bider ekiz, berdin 0 egin behar da. Zenbakitzailean, nahi da, goiko aldian agertzen dena, horrek ez dauko eraginik, ez dau molestatzen ez ere. Bale? Orduan, 3x gehi bi, berdin 0, 3x berdin minus bi, ekiz berdin minus bi eren, eta bestetik, ekiz berdin 0. Bale? Bueno, orduan, definizio eremua, izango da, puntu guztiak kenduta bi hauek. Minus bi eren eta 0. Vale? Bi hoietan izendatzailea 0 egiten dalako. Vale? Ba. Bigarrena. Bigarrenean, hemen daukagun bigarren honetan, daukagu errokarratu bat. Eta gogoratu, errokarratuetan, barruan dagoen polinomioaren balioa negatibo danean ezin dugu kalkulatu, ez da erreala. Vale? Beraz, aztertu behar dugu, noiz dan positibo eta noiz dan negatibo barruan dagoen polinomioa. Orduan, egingo duguna, izango da, aztertzea noiz dan 0. Beraz, minus x karratu gehi lau berdin 0 egiten dugu. Orduan, lau berdin x karratu, hau da, x berdin plus minus bi, eta bi punta hauetan, bi balio hauetan, erro barruan dagoena 0 egiten bada, ba orduan, bi puntu hiek sortzen dituzten hiru tarteetan, aztertu behar dugu, zein dan polinomio horren balioa, balioaren zeinua. Aldugu egin, bat, tarte bakoitzeko balio bana hartuz, eta hemen ordeztuz, eta emoten duen balioaren zinua hemen kokatu, kasu honetan, adibidez, 0 erabiltzen badugu, emoten dago, lau, beraz plus, iru erabiltzen badugu, hemen gua, bageratzen da, beratz, minus bederatzi gehi lau, minus bost, minus, eta minus iru erabiltzen badugu ere, minus bost, minus. Vale? Beste aukera bat da, barruan dagoen polinomio parabola, bigarren mailako polinomio bat denez, bere adierazpen grafikoa parabola bat denez, aldugu egin, olako adierazpen bat da, x karratu bere koefizientea negatiboa denez, parabola hori izango da olako parabola bat. Vale? Orduan, holan izan da, daukagu, hartatzaren azpitik dagoen zatia, eta zatik izati negatibo bat, beraz minus. Goiko partetik dagoen zatia positiboa denez plus, eta bestia minus. Eta ze zati hartu behar dugu? Ba, erro barrukoa plus positibo edo 0 dan zatia. O, positibo, amen, edo 0. Bi hauetan. Non, definizio ere moron, izango da, minus bitik, bira. Bietan kortxeta. Vale? Orduz, urrengoak. Berriro daukagu. Zatiketa bat. Kontuz, zeikoian agazen da erro bat, baina erro barruan ez dago ekizik, beraz, horrek ez du sortzen arazorik. Bai? Eta honen behar duguna da, izendatzailea, oda, bi ekiz karratu gehi bost ekiz, berdin 0 egin. Orduan, bi ekiz gehi bost, bider x berdin 0, orduan, ditugu,
bx gehi bost, 0, hau da, bx berdin minus bost, hau da, x berdin minus bost biren, eta bestetik, x igual berdin 0 parkat. Orduan, definizio ere mua, zatiketetan beti da, erreken, amengo puntu biak, minus bost biren, eta 0. Bale? Bueno, zelpizketan diogu. Urrengo ariketan. Daukagu zatiketa bat, eta zenbakitzailean daukagu erroketa bat. Baina, errotzailea bakoitia da. Bueno, errotzaile bakoitien erroetan, erro barruan dagoen polinomioaren balioa, alda izan positibo, negatibo, nahi duena, beti aldugu kalkulatu bere erroa. Orduan, horrek ez dau murrizten definizioaren mua. Murrizketa bakarra etorriko da izendatzailetik. Izendatzailean dagoena, bakantzerakoan, x karratu berdin minus bat, oda, x izango zan plus minus erro minus bat. Hau, ez da erreala. Vale? Un, erreala espada, zer nahi du esan honek? Ba, polinomio honen balioa ez dala inoiz 0. Beraz, 0 espada inoiz, orduan, definizio eremua izango da R. Edo, metodoari begira. Normalean, hemen urteten diren puntuak, bertotik kendu beharia, erretik kendu beharko ziren hablarik, bai? Punturik ez diren ez lortzen, ba, erreri ez jako kentzen ez ere. Beraz, geratzen da, definizio eremua zenbaki guztiak, R. Eta maitzeko, azkena. Kasu honetan, bai daukagu errokarratu bat, beraz, barruko ezin da izan negatibo, eta horren behar da, aztertu noiz dan negatibo hori. X karratu, gehi lau x, ken hogeta bat, berdin 0. Beraz, x berdin, minus lau, ba, amasei, ken lau bider bat, bider minus hogeta bat, zati, bi bider bat. Bale? Hemen da, larogeta lau gehi amasei eun, horren da, minus lau plus minus erro eun amar, zati bi. Horren geratuko dira, balioak, izango direla, minus lau gehi amar, zei zati bi iru, eta minus lau ken amar amalau, minus amalau, zati bi, minus zazpi. Orduan, bi puntu hauek, minus zazpi eta iru. Markatu. Bai? Orain, lehengo metodoaz, lehen azaldu goten metodoaz, parabola bat marrastuz, barrukoa hau parabola bat denez, eta x karratuaren koefizientea positibo denez, parabola hori egiten da holanik. Honek esan nahi dau, ba, erro barruan dagoen polinomioaren zeinuak, izango dira, goiko aldian daudenak, plus, eta beko aldian dagoena, minus. Orduan, hartu beharreko puntua dira plusak. Vale? Lehen, esan dugu, 0 danean erroak ez ditu arazoik, eta egia da ez ditu arazoik erroak. Baina, kasu honetan, erroa izendatzailea denez, bere balio kalkulatzen dugunean, barrukoa 0 izan da, erro 0, 0 da, baina zati 0 ezin denez egin, minus azpian eta iruan puntu zuriak markatu behar ditugu. Orduan, definizio eremua izango dira tarte bi, minus infinitotik minus zazpi parentesiaz, bil, irutik plus infinitara.